gaur egungo modelo ikusten dugu azkenean agortuta dagoela, ikusten da desenplegu tasa zer nolakoa den, prekariedade tasa zer nolakoa den, gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren mailan zer gertatzen den, natalitate tasa ere oso baxua da, eta lan munduan sortatzen istripuak ere larriak dira. Hor, badaude hainbat indikadore erakusten dutena, azkenean gure modelo soziala ja agortuta dagoela, eta bere mugak erakusten ari da, bereziki krisi honetan non gogoratu behar da, Espainiaren datuak hartu ezkero, langabezia da Europaren bikoitza, prekariedade maila oso altua da. Emanzipazio adina, 30 urtetik gorakoa, ni Baionako naiz iparraldekoa naiz, eta ikusten dituagarik gazteak, hemengo gazteak, ze adinekin, azken binean, etxetik joaten diren, ze adinekin, bikotean osatzen diren, ze adinekin, ezkontzen diren, eta ze adinekin, umeak dauzkatelarik, benetan, hor, desfasea handia da. Suediarekin konparatzeko, emanzipazio adina da 22 urteko Suedian. 22. Autonomia erkidegoan da 10 urte gehiago. Hau da, dena atzeratzen da 10 urtez, ez? Tarduan, xarrek esaten zuen bezala, modelo soziala berpentsatzea funtsezko elementu da, ez? Eta erronka da, azken finean gaur egungo gizartean da, nola uztartzen da kohesio soziala eta kompetitibitate ekonomikoa mundializazioan da. Hau da, pregunta del millón esaten da bezala, ez? Eta galdera horri erantzuteko, Europako alderdi sozialdemokrata gehientsuenak kale egin dute. Hau da, ez dakite aurkitzen. Aurreko hamarkadetan egon diren modelo ja ez dute funtzionatzen, erakusten dute azken binean mugak dauzkatela, eta horretik berria ez da askatu, ez? Eta paradoxa da, gaur egun aurkitzen gara egoera batean non krisi finantziero, ekonomiko eta soziala oso larria den, hori lotuta dago, azken 20-30 urteetan mugitu diren politika liberalen, desregulazioa, privatizazioa eta oinarritutakoak, eta guztiz ere Europan eskubiak irazten ditu. Orduan, hor badago galdera bat planteatu bat. Eta beti interesantea ikustea atzerrian zer egiten. Eta nik besteak beste aztertu nuen modelo eskandinavoa. Zer egiten dute Dinamarkak, Suediak, zer ikusten ditugu horiek dauzkaten indikadoreak eta lortzen dute konpaginatzea kompetitibitate tasa oso altua, hazkunde ekonomiko oso altua eta kohesio sozial oso altua ere. Eta ekonomia horiek eta gizarte horiek kanpoari irekia daude eta mundializazioan erabat integratu. Orduan, kontua da jakitea zein den modelo hori, zein diren diferentziak hango egoera eta hemengo egoeren artean, helburu ez da ukatzea diferentzia horiek, baina diferentziak uste direna baino txikiagoa dira, eta gero ikustea ze neurri edo ze ideia hartu daitezken hemen aplikatzeko eta hemen txarritzen. Eta horrekin lortu nahi dena da berpentsatzea Euskal Herriak eta autonomia erkidegoa gutxienez daukan modelo sozio. Hori da ideiaz.